Aitziber Salinas iritsi da Amaraunera, Eusko ikaskuntzaren ordua, kaixo, zer moduz? Egunon, primeran. Oporretatik bueltan, ondo? Bai, konpainia honean. Erdi oporretan dabilena gonbidatua da, ez dakigu oporretan, baina Japoniatik, etorri da aurrena Kataluniara, eta gero Euskal Herrira, Sho Agi Eusko ikaskuntzako bazkidea zara gainera Japonian. Kaixo, egunon? Kaixo, egunon. Zer moduz? Bai, ondo, beti bezala, Euskal Herrian etorri naizenean, beti ondo nabil. Askotan, etorri zara. Baina mintza praktika beti faltatzen zai, horregatik, astapenean horre da, baina gero eta gobeto hitz egin gondukiera espero dute. Bueno, eta patxara zarituko gara, Bai, eta zen minutuetan zurekin. Zer modu ibili zara Euskal Herrian, azken egun hauetan, astebete daramazu, ez da? Bai, baina bidai honen helburu nagusia ez zen Euskal Herria etortzea, bazik eta Katalunian izandako kongreso batean, nazioarteko kongreso batean parte hartzea, ponentzia ematea. Horregatik Barcelona joan nintzen. Baina ona etorri gabe Japonian etzitzea ez da posible izango, ez da? Berela hitz egingo diguzu kongreso horri buruz ere bai, indigena eta gutxituak, hizkuntza indigena eta gutxituak bizi berritzeko nazioarteko kongresoa izan da, baina aurrez Aitziber egin ezagun Sho Agioren aurkezpen laburra. Bai, urteak daramatza euskarari lotuta, Japonian orain dela 35 urte hasi zen ikastola eta euskaltegietako mugimendua aztertzen, orduan hasi zen euskara ikasten ere Tokion, eta bai lortu ere. Berak itzulia da euskarazko lehen liburua Japonierara, Bernard Etxepararen Lingue Baskonon Primitie itzuli du, eta karri ere bai, eta berak Hiromi Yoshidarekin batera, eta horretaz gainera, Euskal Herriko politika eta hizkuntzari buruzko artikulu ugari argitaratu ditu, Tokioko Unibertsitatean atzerriko ikerketako irakaslea da, eta euski ikaskuntzako bazkide ere bai. Bai, inteligentzia da bikaina egiten duzu, ni baina hobeto ezagutzen duzu. Aipatu diguzu hasieran Katalunian izan zarela kongresu horretan, baina Euskal Herrian astebete eman duzu, zerbaitetarako aprobetxatu duzu materiala biltzeko, zer egin duzu egun hauetan hemen? Bai, nire ikergaiarekin autotatako, Etxeparen institutarekin harremanetan jartzeko, eta baita ere beste arretik Gernika, aurten izan zen, Gernika bombaketaren 80. urtea izan zen, eta baita ere Nagasakitik bomba atomikaren biktimak Gernikara joan ziren, horregatik hori ikustela ere joan nintzen. Aste azkenan Gernikan izan zinen beraz ekitaldi horretan. Bai. Ze sentimen, azaldu ziren hor? Hori beti zaitea oso gogorra zelako eta nire familiaren inguruan ere horako bigarren gerra munduaren biktima izan zelako. Nire sentimentea hemen batean ezatea oso zailera, baina gogorra hori bakarik. Gogorra. Izan nahi. Sarri etortzen altzara Euskal Herrira? Sarri askotan etortzen zara Euskal Herrira? Azkeneko 7 edo 8 urteotan, bai urtean behin edo bi aldiz ona etortzen naiz. Zeren duela 8 urte Japongo unibertsitate batean lanpostu bat lortu duen, eta horrez geroztik diru laguntza jasotzeko aukera izan nuen. Horregatik ona etortzeko aukera ere bai bat. Euskarak munduan duen irudiak kezkatzen zaitu? Ez, ez. Ez zaitu kezkatzen, irudia zer da ona, hemendik kanpo? Bai, behintzat Japoniatik ikusita. Baina asko hobeto joaten da. Eta zu ez ezik beste lagun batzuk ere Japonian badira, ez da? Euskararen inguruan lanean, Hiromi bera, Tamara Suzuka ere ezaguna genuen, hiltzen arren. Bada Euskal Herriarekiko eta Euskararekiko horrelako interes bat, ez da, Japonian? Bai, badira. Baina nire kasuan unibertsitateko gaur eguneko unibertsitateko ikasle buruz, haien interesa, nola esan, interesa postmodernoa. Zeren nire garaian euskara edo euskal kulturarekiko interesa bagenitu, hori zergatik euskara interesa linguistikoagatik eta baita ere arrazo politikoagatik, independentea edo etaren mugimendu soziala edo horako zerbaitegatik. Baina gaur eguneko gaztei ez zaila horakorik hainbeste interesatzen zaizkie. Eta gaur eguneko Japongo gaztei interesatzen zaiena da euskara janarietariak eta bestiak eta
berezki kultura gaia. Gastronomia eta kultura, kirolak eta musika turesna, txalapaleta eta horakoa. Baina unibertsitatean zuk eskolak ematen dituzu, eta euskal kulturari buruzkoak egiten dituzu, eta zara txalapartara mugatzen. Nire kasuan kultura baina gizartea. Berezki euskaditik, euskal herritik kanpoan bizi diren euskal diasporari buruzkoa. Eta parekatzen duzu baita Japongo, Japongo kultura minoritario horrekin. Bai, minoritarioekin, bai. Berezki Japongo eguardean bizi diren Okinawa tarrekin. Izan ere, badugu parekotasunik? Uste du baitz parekotasuna. Nolakoa ba? Haien hezkuntza, Japongo akademikoentzat japoniararen dialektu bat, besterik ez. Baina Okinawan bizi direnentzat haiek beren hizkuntza propia dauzkate. Eta UNESCOren arabera badira 7 hizkuntza diferentia. Ez da japoniara batik eta haien hizkuntza diferentia 7 daude. Aspaldi zabiltza euskal gaietan murgilduta eta azkenaldian harreta deitu dizuna Etxepare Institutua eta AB atzerrian euskara irakasteko egiten ari diren ahalegina da, ezta? Zergatik jarritzen zaitu honek? Esango nahi nuke, ez da Etxepare eta AB bakarrik bazik eta gaur egun zuek euskaldunek euskara ez da Euskadien Euskal Herrian bertan bakarrik baizik eta hortik kanpoan euskara eta euskal kultura zabaltzen ari zareten. Horren esan nahi zer den, hori buruz ikerketa egiten ari naz. Hori da gaur eguneko nire ikergaien bat. Estatuaren mugaz gaindi munduan zehar zabaltzeko ekintzadi egiten dio, gaur egun. Eta hori beste herrialetan ez da gertatzen? Ez gutxi. Jakin dudan ez gutxi. Ia ez. Eta zergatik da. Eta hori da galdera, ezta? Bai, galdera. Eta erantzunik balduzu. Ez erantzun konkreta, baina hipotezio da. Horako erakunde misioa zergatik bere hizkuntza eta kultura munduan zehar zabaltzen diren. Hori faktore batzuk dira politiko kulturalagatik, edo gizarteagatik, edo politikoagatik, edo ekonomikoagatik. Eta estate bateko kulturaren mailan iztunanen zenbaki kopura gehitzeko munduan zehar. Euskaren iztunanen kopura gehitzeko. Eta euskararen kualitatearen seguritatea gehitzeko. Eta politikoki munduan zer nazioarteko aretoa den euskara edo euskal kulturaren presentzia burutzatzea. Eta gizartean kasuan, adibidez, kanpotik etortzen direnei euskal herriara etorri baino lehenago, hemengo euskal herriko kultura kiko integrazioa hobe erezki egiteko. Eta ekonomikoki euskalekin lotuta den industrialekin, liburu tekstua salduz dirua irabasteko. Horako faktore hainitz dira, baina euskararen kasuan zer den? Nik uste dut epe motzean, ez da hain errealista euskararekiko liburu tekstualekin liburu hainitz irabastea. Eta euskararen presentzia nazioarteko aretoa den burutzatzea. Baina zer da, nire ustez momentuz epe motzetan kanpoko jendearen euskara edo euskal kulturarekiko joera edo ebaluzio positiboa hartuz, bertoko, barneko jendearen konsientzia aldatzea, edo barneko jendearen euskararekiko jarrera edo positiboa bultzatzea. Eta kompromisori ere areagotzea Euskal Herrian bertan bizi direnen artean. Esate bateko Etxepare Institutuaren kasuan kanpoan euskarako kurtsua laguntzen du. Baina ez da lehenengo maila eta bigarren maileko eskoletan, bazik eta goi maileko unibertsitatean, baita ere postgraduaren mailan. Eta horiek euskararekiko hizkuntzalaria hasiz haien bidez euskararekiko ebaluzio positiboa eukitzea da, agian, eduguren bat. Eta baita ere, Etxepare Institutuaren kasuan, dantza. Ez da euskal herriko dantza
munduan zehar bultzatzen baizik eta gaur eguneko baletarekin usteko horako postmodernistaren dantza bultzatzen dute gehien bat. Aipatu duzu beraz, euskara eta euskal kultura, Euskal Herritik kanpo zabaltzeak balio dezakela, bertako euskaldunek, Euskal Herrikoek, konpromiso hori hartu dezaten. Bai. Zuk 35 urte daramazu Euskal Herrira etortzen, nola ikusten duzu euskaldunen jarrera gure hizkuntzarekiko? Aldatu alda? Bai, nik atzeritar bezala, atzeritar baten ikuspuntutik, zuen euskararekiko jaera nahiko normalizazioa dagoela uste dut. Zeren duela hogei urtea ezate batetako, nik euskara mintzaten baldin nintz, gehien bat zuek arista zeuden. Baina gaur egun ez. Hori da nire ustez euskararen normalkuntzaren bat, adibide bat. Zeren euskara hitz egitea ez da gauza arraroa batik eta jende guztiak euskaraz mintza daiteke. Baina beste aldetik horrek kenduko. Vale. Zai da, kendu. Bai, nahiko. Hurbilpen handia izan duzu Euskal Gizartearekiko, Euskal Herriari buruzko lan ugari aurkeztu dituzu, argitaratu, eta bada bat, nahiko berezia, gaur egungo Euskal Gizartea eta kultura ezagutzeko, eta ulertzeko 50 kapitulu. Zintzu dira, gako horiek. Hori da, Japoniarentzat Euskal gaur eguneko gizartea eta kultura nolakoa den erakusteko divulgazio gisako liburu bat da, izan zen. Eta zer da, berez, Japoniarrentzako bakarrik, litzateke komenigarria agian euskaratzea guk ere jakin dezagun, hobeto uler dezagun nola garen. Erreneraino, eraberigaria izango litzateke, baina liburuaren hasieran azalpena, oinarezko azalpen hainitz idatzi genituen ezate bateko Euskal Herrian. Zeuden, Euskal Herriaren deitura edo deitzea zenbat bat, Paiz Basko, Provinciaz Baskon Gadaz, Pei Bask, Baskonia, Euskadi, Euskal Herria. Horrelako zientzat ez da hain interesgarria izango izateke, ez da? Baina 50 batzuk, guretzat gomendagarri, baten bat aukeratuko zenuke. Kapituluren bat, ezate bateko txalapartaren filosofia. Arze, filosofia guretzat oso interesgarria, bereziki zen filosofiarekin. Zergatik txalaparta eren eta txakun eren, eta zergatik iziltasun dago, doinua dagoelako. Eta doina ez dagoen tokian dago iziltasuna. Eta iziltasunen ez dagoen tokian dago doinua. Horako dualismoa nahiko errez ure gaitezke. Eta utxaren Oteizaren utxa. Nozioa ez da oteizarena, baizik eta zuen arteko utxaren nozioa oso interesgarria. Zenek utxa da ez dago ez da, baina baita ere kafe utxa, edo neska utxa, bezala, bete da, edo bai. Hori izatea, ez? Japoniaren kasuan iaia gauza bera. Hemen, harrigarri xamarra egiten zaiguna da, esan duzu, 50 kapitulu gaur egungo Euskal Gizarte eta kultura ezagutzeko. Lehengoa Baskonon primiti ere, Japonierara itzulia. Hainbesteko interesa dago Japonian euskararekiko? Uste dut, edo baiatzi esan behar dudera, uste dut, bai, gero eta gehiago. Zeren bereziki Guggenheim Museoa sortuz gero. 20. mendearen azkenetik gaur egun laino. Baita ere, Athletic Bilbao. Eta zenbat arrotek Kepa Funkera eta Fermin Muguruza ala ez eta maida amaitu zen, baina horako gaur egun dugun musikataldia zenbat arrotek Japoniara eturizinen. Hala ere gauza batek harritu nau ni behintzat hasieran esan duztuna, ez? Gaur egungo gazteek ze interes duten Euskal Herritik, ez? Beraiei zuei interesatzen zitzaizkizuen alorrak, Euskal Herrikoak, eta gaur egungo gazteei ez zaizkie gauza berak interesatzen, ez? Aldatzen doa ikuspegi hori, Bereziki gastronomia eta kultura eta erigintza Donosti bezala.
Lengua basko non primitiek utxik irakurriko dute gaur egun. Agian irakurle kopurua parekoa izango da, Bai, Japoniarrena, ez? Etxeparen lingua baskon primitae da niretzat obra simplikoa. Euskal literaturaren, imprimatutako literaturaren lehenengo urratsa bezala oso importantea dela uste dut. Aipatu dugu Japoniak Euskal Herriarekiko duen, interes hori, baina guk ere askotan komentatu dugu Arantxa, ezta? Badu irudipena daukagula Euskal Herrian ere Japoniarekiko, hango gastronomia, hango kulturarekiko, musikarekiko, badagoela, ez dakit zuek hori sentitzen duzuen, badagoela interes bat nazioartetik Japoniarekiko momentu honetan. Oso modan dagoela Japonia denean. Bai, moda da zenbat urteraino. Moda piztu eta gero normalean moda desagertuten. Baina moda irauntzea, jarraitzea da importantea. Eta horretan saiatzen ari da Japonia? Uste dut baiatz, joan den orain dela 2 edo 3 hilabete kasualitatze jakin nuen. Japonian 4 irura handia daude. Eta Japongo egualdean dagoen irudaren izena da Kyushu. Eta Kyushuko 2 hiriaren alkatek deklarazioa egin zuten. Hori da, itzulpen literario zuzena da horrela. Irudagoen Kyushuren ekialde osoa euskalduntzeko manifestazioa, deklarazioa. Urezen didatzue. Euskalduntzeko? Bai, ni egia esan ariftuanago, eta zer esan irudago osoa euskalduntzeko plana. Baina euskalduntzeko hori gastronomian bidez erigintza, eriaren ekonomia edo jendearen mentalitateen berpizteko plana. Eta 2 alkate sinatuta. Eta euskareria aipatu. Badago pamfleta eta ikurriña mantentzen da. Zuen kasua, bereziki Donostiaren kasua, guretzak Japonia batzientzat modelo ona. Egia. Hore da gaur eguneko Japonian batzien Euskal Herriarekiko interesa. Bai, gainera esan duzu interesa duzula, puri-purian dauden gai buruz nahi de gastronomia, kultura, eta hori da hemen nabarmentzen dena eta saltzen dena, ez? Eta guk 2009an Tokioko eskaletxea eraiki genuen. Eta gero etxe virtuala, eta ez daukaku etxe egoeta konkretorik. Eta bazkide aurten zorotzi bakarik lehen dakaria gazteaztarra da, baina aurtik aparte dana Japoniarrak gara. Eta ia astero munduan zeharutik eskaera edo gonbidapena emairak jasotzen ditugu. Ni artista naik datoren hilabetean Tokiora joango naiz zerbait laguntza mesedez orakoa. Asko. Increíble. Igaztik aurrera txokoa azkenean lortu genuen. Bazkide baten etxe pribatua txoko bezala erabiltzen dugu. Txoko elkarte bezala? Bai. Eta zergaitik, bazkide honek Atletico Bilboko peña. Bai. Peña, kidea da. Eta urtero, Bilbotik Atletico Bilboko peña, turismoa egiten dute, eta bere etxera joaten dira. Horregatik, orain, igaztik, bere etxea Tokioko eskaletxearen txoko bezala erabiltzen dugu. Horako erabek. 8 bazkide zaudete. Bai. Zuek zarete Japoniako Euskaldunen enbaixadoreak. Mundu osoko euskaldunak zuek hartzen badituzue. Eskerrik asko, horretzanako. Ez? Horretzanako. Hala ere, Japoniako euskaletxean eskolarik ez duzu ematen, zuk unibertsitatean ikasi zen. Bai. Gara, beste lako jarduerak egiten dituzue. Jan ere da, genen bat. Eta zer jala ikusi, zer jaten duzu, Pintxoak, eta Tokion dagoen euskara jateetxetara joanez, eta jan eta... Nasketa baren batera egingo duzu, hango janaria eta Euskal Herriko, ez da? Zer dakizu prestatzen, xo? Zer dakizu prestatzen zuk? Ez nik, ez. Zuk jan. Japonerazko janariak bai, baina euskara janariak ez. Tira xo Hagio, Japoniarra, orain 35 urte euskaraz ikasten hasi, eta orduz geroztik euskal kulturan murgilduta ibiltzarena. Nire nahia da jubilatuz gero
Euskal Herrian denbora duzeakin egotea, zenen hemen izandako bizipenarik ez daukat. Ona etortzen ezen beti aste bat edo bi aste bakarik. Utziko zenuke Japonia Euskal Herrira bizitzera etortzagatik? Utzi ez dut uste. Biak uztartu, ez da? Han eta hemen, denbora ditxo Joan bat. eta itzuri bikatzea. Hola. Asko esatea da hori. Bai, ez? Ba, Xoagio, eskerrik asko Amaraunera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zue nire ganako interesagatik. Bidai ona izan. Bai. Agur. Agur.